Lan bat hontan hasiko da musikaria astea, eta azken urteetan bezala bukatu ingo da musikerriarekin batera, musikerriaren egunean. Musika izango dugu protagonista, eta Tolosako musikari eta musikazale eskutik izango dugu. Aurten berrikuntza bezala esan daiteke parte hartuko dula ere bai Udaberri dantza taldeko txaranga, lehenengo aldia da. Uztaritzetik ere etorriko dira musikariak, abesbatzak egongo dira, bai Laskorain, bai Odeiertz, bai musika eskolako ikasleak, dultzaineroak esan dugun bezala. Eguerdi parten bazkari bat egongo da, zerkausilan, tiketak edo sarrerak ja salgai daude, eta eguna bukatuko da plaza berrian izaro eta laketekin. Larunbata 19, zerkausian arratsaldeko 7 Tolosako musika banda kontzertua eskainiko digu. Astelehena 21, musika eskolako ikasleak Eduardo Mokoroaren omenez kontzertu berezi bat eskainiko dute. Bertan joko dituzte Eduardo Mokoroaren obra batzuk. Asteartean Lut taldea izango da. Koro bat da, musikenetik dator, eta ez dituzte ohizko koro kantuak egiten, musika ligera antzeko edo arloko kantak kantatuko dituzte. Musika eskolan izango da hau ere, arratsaldeko 7, Eduardo Mokoroaren kontzertua ikasleena bezala. Asteazkena 23, perkusio kontzertu bateratua izango da. Musika eskolan izango da, arratsaldeko 7:30, eta egun hortan logo lehiaketaren sari banaketa izango da. Ostegunean berriz, Santa Maria elizan izango da kontzertua, arratsaldeko 8, eta joko du Miriam Ulangak organo kontzertua eskainiko digu. Ostirala 25, Leidorren izango da emanaldia, arratsaldeko 8:30, Arimaz orkestak Bastien eta Bastiana opera egingo dute, eta bukatzeko larunbata 26, musikerria izango da. Musikerria ere musikariaren bukaera edo kulminazio bezala egiten dugu. Eta hor bertan parte hartuko dutenak, beti bezala, dultzaina taldeak, bandak, txarangak, akordei taldeak, musika eskolak, ikastoletako abesbatzak, bestelako taldeak ere izango dira. Esan pixkat hasieratikan izan zala gure nahia edo sortzeko arrazoia pixkat 3 puntutan basatuta edo oinarrituta, ez. Da batzan herriko talde ezberdinak eta musikari ezberdinak elkar ezagutu eta juntatzea. Eta gero beti askotan entzuten dugu musika eta zenbait musika beti espazio itxitan eta pixkat hori kalea ateatzea, ez da.